Ignacio! Kusenaldo, gelegante etorri nuke? Ja, presto, ja. Cuidado bestela erleek. Ja, asunto serio. Zu eta zure lankide Matxin, noiz eta nola hasi zineten erleen mundu honetan? Esango du, Matxin hasi zela goain dela 5 urte proiektu honekin. Bai. Bere kuriosengatik, hasieran pare bat erlauntza jarri zituen, eta beti kontatzen historia, lehenengo urte hortan, erlauntzeek hilintziala. Bai ba. Eta, hurren urtean berriz, kaskadorra zalako, berriz jarri zituen beste pare bat erlauntza, eta ja hasi zen, kursio batzuk egiten, erlezaintza kursio txiki batzuk, eta ja lortu zuen, bi erlauntza izatea, ja, 4, 6, 8, 10. Eta gero, ja, ni pixkat, menditik ezautu gianez betianik, etorri nintzen egun baten pixkat ezautzea, laguntzea, eta hurrengo etorri nintzen, hurrengo noi. Gustatu. Eta aurrera. Da, ja, venga. Haizu, erlauntzak non daude? Erlauntzak non daude. Venga, goze. Kontatu pixkoz prozesua, nola egiten duzuen zuek hemen estiateatzeko eta... Bai, hoi da, gu guantxertan gauden garaien, erlea ja populazio nahiko altu bat egin dau, eta guantxertan nahi dena da, nektar eta polen iturri bila. Orduan, erleak egiten duena da, polinizazioan bitartez, nektarroi biltzen du, eta erlauntza ekartzen du, gero estia izatena eraldatzeko. Batzen ikustea, hor Matxin daula lanen. Matxin, fenomeno. Erki, errazia egiten dira, hemen txenago eskularrukin, eta hi eskularru gabe. Zizta datu jasotek dut, Bai. Zenbat erle daudeoan? 60.000 erle inguru. 60.000? Buah! Hemen ikuste daukuna ingurutan ezti pixkat. Bai, ikusten da hemen, bazterretan. Abaraska barrutan polena. Bai. Eta hau da jaioko dan erlea. Aiba! Erle bakoitz errea jaiotzea abaraskatikan. Erreginak errutu du arrautza, loren larba bihurtzea, eta larbatikan ja, tapatu iteuta argizariz, erle bilakatzeko. Zergatik botatzen zaioke hori? Azkenen, erleak uste duzkiagin, sute bat da hola. Sute baten ingurun, erlea hastea, bere tripa ez betetzen. Bai. Alik eta urrukina egin alizateko. Orduan, tripa beteakin, ez dena sartzak gehiago kostatzen zaio. Kehetze erlauntza, bai. Bere tripa bete alizateko ez eta guri ez dena sartzeko ohitura edo hoi, pixka kostatzeko. Ai, begira. Aizo, niri guain gustatuko litzaidake, zuen produktu horiek ikustea edo probatze hori posible alda. Bai. Baina produktuak probatu baino lehenago, jakin ezazue, lortu duzuela nire kalitatezko seioa. Hortxe. Bueno, gaur ekarritu 3 gauza ezberdin. Hasiko gara estitatik, kasu honetan egaitu 2 esti ezberdin. Bat izango zen ezkaia eta rumero estia, eta bestea txillar estia. Eta gero dazkau estikin indako eratorrik eta gero polena. Gozoa. Uda herriko estik normalen gozo izatea. Me jagun lamar. Eta guain, probatuko zu beste ekstremoa dana. Iluna eta zaporez asko zindartxua. Indartxua gora indikale. Bai. Bukaeran kriston zapore usten dikone. Hau da azkar pasatzean esti bat, eta hau aldiz asko geratzen da. Me jagun lamar, ze hona bieki. Hau da polinizazioan emaitza. Bai estia eta bai polena. Eta uzetako izaten da ona? Hau da proteina iturri oso bat. Bai. Eta asko eraitza memoriantzako eta pixkat gure energia pixkat indartzeko. Hori oso ongi etorriko zait. Aigea gure ingurua jaten esango duna. Baina goxoa zeok? Goxoa zeok, bai. Eta bi hauek? Eta gero, hau edia, beste produktu batzun aparte, egiteuna estikin indako eratorri bat. Hau da, ur krema bat estikin, pralinea izango zena. Eta hau da, urra, estia eta txokolate txuria. Buah! Eta gauza hori non sartzen dituzue? Normalen edotegea Tolosako azokan. Gehien larun batero Tolosako azokan, eta gero Gipuzkoako azoka berezitan bai edotegea herri-zerri. Ignacio, placer bat izan du da, ze goxua dena, gustatu zait, pasada badena. Eutxe horreri, niongo nuk, ferira edo zin lekura erostera, baina eman eskuminak egire launari. Bueno, artista! Eta dirua ze! Eskerrik asko! Ekauen!